Marimotot! Marimotot! Marimotot? Oh, no! ¡Iepa! ¡Iepa, Josepa! Aiene, hace chipira y cuadrilla. Aizue, marimoto chico xaldu zue. Aixe. Jose, xalabardo zure gelara mesedez. Jose... Arrano pola, ibanoa, eta zuek... Inautzu ikusi, Aio, plaio. Ai! Alitzat, ai! Plaio! Alitzat, ai! Perritxek eta porrotxek badute lagun bat. Zu bezain maitagarria. Marimototx. Orain ez du mototxik. Gaixorik dago eta. Minbizia du. Eta sendatzeko botikak ilea erorarazten dio. Ilek izkurrak berriro atera bitartean, koloretako zapia jazten du buruan eta piratetan jolasten da. Duela egun batzuk, pailasoek kuku egin zioten ospitalean. Bombilla txuriak kalean, egu berritan zen, egutegian egun bat, gorriz bilduta genuen. Gorriz gure sudurrak ere une goxorako gaixorik ziren lagunei musuak banatzeko zu ospitalean hilerik ez buruan botika zundatik zainera ama ondoan bizar begira Espainetan ekia pirata txiki bihurri bat sendatu nahian. Beno, analizien emaitzak oso baikorrak dira. Botikak on egin dizu. Eta gainera, iristear da, zuretzako moduko zurmuina? Azkenean nagore, kontentu zaude marimoto. Bai, noski! Zatoz jeitxe. Ze? Ba kontentuago jarriko zara, bisitan etorri zaizkizun laguntxo guztiak ikusitakoan. Bisita? Amatxo ze laguntxo? Hine, jantzi ba. Bai? Oi. Kortxali de Montri! Jojo! Jojo, jojo! Manolito! Begira! Denak etorri dira! Aizue, hau, Manolito da, nere laguna! Eta hitz egiten du!
entzun nahi duzue? Manolito, agurtu gure lagunak, bai? Arratsaldeon! Agi. Ara? Antza denez, lagun gehiago datozkizu bisitan? Ine. Atea zabalduko dut. Urte da baina Manolito. Ez dakit! Manolito! Bisita! Balakizu, zer polita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Masusta zorgin txiki, matxin saltoa paña. Ez du, sekula, maite zaitu dala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Eren zuge bihurri, begi ederra laia. Zer polita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Masusta zorgin txiki, matxin saltoa paña. Ez du, sekula, maite zaitu dala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Eren zuge bihurri, begi ederra laia. Zer modu zaudeten! Kaixo Pirri. Apatxo, pistatxo. Ara, ene, Marimo, Pirri! Zer modu zaudete? Ongi, marimondongi. Eta zu, marimatraka! Zora biatutan seguru. Bueno, ni gaizarik, baina pozik. Ba orduan, ondo marimondongo, bai? Marimondongo. ¡Yepa, Josepa! Iepe, Jose! Ara, zer berriko taldean bietatxo. Begira, gure laguntxoak etorri dira. Eta pirritxeta porrotz ere bai. Ara, bihurriak altarete? Ez, oso txintxuak, oso txintxuak. Oso bihurria dira. Oso bihurriak gara, bai, oso bihurriak. Beste bi pirata gure tripulatzorako. Ea ba, eskuan ez pata, Ugaren bata! buruan zapia. Zurezko hankan pipia! Ez. Barkaidazu, Jose, baina guk ez dugu zurezkoak kanik, Ez da pipirik ere gukoinetan zapata hundiak. Balbi, hiru, lau, sardina, baka, lau, ikusten dut.
pirata kaskarrak. Zirikatzaile galantak zarete gero. Ea da, eskuan ezpata, Jugaran bata! buruan zapia, Osasuna eta irria! pirato taldera, Ongi etorri! Jose, xalabardo zure gelara, mesedez. Jose... Dekontre! En nautarra batuko! Tori ez patapik! Corri, José, corri! Jose! Jai, jai, jai! Alitak, pegar! Nora doa baina, José? Jolasean ari da. Izkutaketetan, Ez, arrapaketan. Ez. Iesi doa, ez duelako dutxatu nahi. José, egunero etortzen da, bisita egiten dit eta piratetan jolasten gara. Aizu Marimototx eta Jose egiazko pirata da. Bai! Beno, irudimenean, Jose arrantzale izandakoa da. Hospitalera iritsi zenean. Atxona makal eta apala zen. Baina Marimototx ezagutu duenetik, pirata humoretxo eta jolastia bilakatu da. Aizue, eta laizter zendatuko da. Eta ni ere bai! Guazen ba, abordatzera! ¡Abordatzera! ¡Bezantzi poleta! ¡Txista ikurdatximista! Aizue lagunok, honek ez du balillo, nik ez dut espatarik, Bezantzi poleta! Lagunok, begira, hormak marrazkiz josita daude. Politak dira, baiet! Bai, horixe, eskolako lagunek bidali dizkiote. Guk ere ekarri dizkizugu ba. Benetan! Bai, ikusi nahi zuen nirea. Bai! Bai. Orain txerakutsiko izuet ba. Begira, ze ikusgarria. Kortxoline Monti! Ze koloretxua! Zi alaia. Marimotori, zuretzat. Eskerrik asko! Ni naiz. Paretan ipiniko dut eta nirekin izango zaitut beti. Marimototx, Zer? ni ere zurekin izango nauzu beti. Ze romantikoa. Baina izu, porrotx, zuk ere zure burua margotu alduzu ba. Bibote eta guzti, amatxo. Erakutsi! Ikusi nahi duzu? Bai! Eta zuek ikusi nahi duzu, Bai, guztiok. Benetan ikusi nahi duzuela! Ba ez dizuet erakutsiko. Erakutsi bi botontzi. Ez. Aizue, lotxa ematen dite, Eta gainera, barre egiko didazue. Bai, oso bihurria zaeteta. Porrotx, hitza ematen dizut, ez dizugula barrerik egingo. Hitza ematen didazu, baina ze hitza, gaur egun edozein hitzak ez du balillo, Piratonitza! Piratonitza, bai! Ikusi nahi duzu orduan! Tori, Marimototx, zurezat. Eskerrik asko! Zardizarra dirudi, bizarreta guzti! Zelebrea baiet! Zer esan duzu, Zardizarra? Zelebrea! Zuen bai, bizigu parea! Eskerrik asko, porrotx! Eskerrik asko! Aizue, barre egitidazue, Bero, Ba, ikusiko duzu orain, zer egingo dudan nire marrazki zatarrarekin! aizu ez da hainbesterako, Baina gari de Montri! Porrotx, baina! Eta Orain Tori, biziko dute organitzatzen porrotx, baina zertara izan! eta Tori, chorizo planplona. Ha! Ala, zute Txiki egin nautzi du! Ha! Ala. Aizu porrotx, ez arrotue, utzi niri zatiak biltzen, eta Marimototxak ere begiko du, Ha! Aizu, Baina. porrotx, ez egozkortzeko, utzi niri zatiak biltzen, kontxo!
poleta! Urrotxene bada. Begira, amatxa. Lehen marrazki bat eta orain 8. Orain 8 katxiporreta eta gainera katxotikleta! Urrotxinork ez du esan eta marrazkia itxusia zenik. Ezpa, xelebrea zela esan dugu. Xelebrea bezal polita. Polita dela, ez duzu esan, Pirritx? Zuen polita iruditu zaizuela, da? Barre egin dira zuen! Graziosoa zelako! Beno, porrotx, lasai begira. Zatitxoak paretan itxatxiko ditut. Itxatxiko ditut, haze txapuza! Txapuza ez, mosaikoa porrotx. Ez, begira, marrazkian neu konponduko dut. Ederra geldituko da. Ederra. Ederra, Pirritx, ederra, astuaren puzkerra. ¡Hala! ¡Casi poleta! Gauza bat esango dizuet! Oso triste nago! Triste eta azarre! Zuekin azarretu nahi zelako! Hala! Porrotx, ez tristatu. Zergatik ez! Bizitza oso polita da. Aizue, bizitza oso polita da! Bai, eta ez du alako txikikerigatik azarretzeak merezi? Ez du merezi txikikerigatik azarretzeak ez du merezi! Gogoan izan goizero abesten duguna, porrotx. Ditugun gauza polit guztiekin gogoratzen garenekoa, Pirritx. Horixe bera? Ba, begira, egun hasteko modua proposada hori. Eguna argituaz batera, badator ilargia ohera, gure ametsen zaindari lolo egitera. Izarapean ez dago izarrik, panpina eta biok bakarrik, egun berriari keinu eginez pozik. Minutu bat goizero, ditudan gauza ona kontuan, hartzeko 60 segundoan, bizitzari mil esker. Minutu bat goizero, irria aurpegian zintzilikatzeko oiu egin nahi dutozen, bizitzari mil esker. Hotzkalean, nigo etxean, katilu soinuak sukaldean, gogoz estutu nahi zaitut zu ikustean. Txirrindali buru ordenagailu, 3 soineko 7 jospailu, denak politak bai baina politena zu. Minutu bat goizero, ditudan gauza ona kontuan, hartzeko 60 segundoan, bizitzari mil esker. Minutu bat goizero, irria aurpegian zintzilikatzeko oiu egin nahi dutozen, bizitzari mil esker. Bizitzari mil esker. Porrotx! Amatxo! Begira zure marrazkia. Kartxali de Monti! Bekatzi porreta, macho! Puzlea egin duzu nire aurpegiarekin! Ze irudimentsua! Txalo bedo bat, amatxo detzak! Ez! Mesedez, ez, porrotx begira. Oidene, Pirritxu! Honela horman zintzilikatzeaz gain, jolasteko ere balio du. Aizue, gure gorputza ere, zelula txiki-txikiz osatutako puzlea da. Zelulak, inurritxoak balina bezala, lan eta langari dira, gu handiak egiteko. Bai, baina marimototxen zelula batzuk ez dute ongi funtzionatzen, eta horregatik ezin dute bere gorputzeko puzlea osatu. Horri minbizia deitzen zaio, ez da? Bai, eta sendatzeko kimiobotika hartzen dut. Kimiobotika? Bai, zelula txarrei erazo egiten dira. Eraso, Pirritx! Eta nire puzlea osatzen laguntzen dit.
bai. Aizue, eta hori dena Manolitoarekin. Manolitorekin, Bai. kaixo, zuzara Manolito. Manolito, nun dago Manolito? Ni naiz Manolito! Manolito, haze txurrito! Aizue, gaur gauza asko ari gara ikasten. Bai. Bai, eta gehiago ikasiko duzue oraindik. Bai. Orain matematiken txanda data. Matematiken txanda, bekatzi poreta! Amatxo, sekulako festa duguta! Amatxo, baina, amatxo nik jolastu nahi du. Hoize. Beno ba, jolastuz egingo dugu. Jolastuz eta antzestuz. Antzestuz matematika, eta nola egiten da hori? Bai ba, zenbakien dantza egingo dugu. Egon. Aizu Marimotos, nik espata dantza ezagutzen dut, baina zenbakien dantza nola egiten da hori? Bata dator. Porrotx, zu bata izango zara. Ni bata, haze porru patata. Ez da pentsature, oso eskaisa data. Ni izango naiz bata, number 1. Zu bata, eta ni zenbaki haudilla. Handia eta borobila. Bai. Berraz begira zu orduan, zerua izango zara. Ni zeroa, Bai. Amona Josefinaren kuleroa. Ez da pentsature, eskaisagoa data. Porro, txaldatzea nahi. Zu zeroa eta ni bata, bai. Ongi da ba, Pirritx, zu zeroa izango zara. Bai. Eta zu Porrotx berriz, bata. Ala, ze Marimoto polita. txasi kantari. Zeroa inguratu da gaur bataren gana. Utzi zeure alboa plantatzen laguna. Batak artez aserre erantzun digo. Zu zeroa zara eta ez duzu balio. Baina zeroak badu arrazoi gehiago. Hutsaren parean naiz, bakarrik banago. Bakarrik ez naiz ezer, lagunekin asko. Zeu ere argala zara, ez zara haziko. Ni hutsa naiz baina zu, hutsaren hurrengo. Batu arte ez dugu, hoberik izango. Azkenean hobeto, ziren antolatu. 10 eder bat zuten, elkartuz osatu. 10 eder bat zuten, elkartuz osatu. Txalo bero bat amarraren zatala! Amatxo, ze kantxontikleta? Zero eta bat amar. Bai, ikusten Porrotx. Bai. Matematikekin ere lagunak zein garrantzitsuak diren ikasten da. Eta batuta handiagoak egiten garela. Aizue, eta orain piratetan jolastuko gara. Bekatzi porreta, Marimotos! Begira ezazu! Piraton itxasontzia egin du amatxok zure oearekin! Horixe ba. Eskulale derra, matxo. Noski ba, zuek jolas dezazuen. Ontzia badugu, ezpatak ere bai, kapitaina bakarrik falta dugu. Nor izango da kapitaina? Nor izango da ba, kapitaina! Nor izango da ba, kapitaina! Jose, kapitaina! Jose kapitaina eta Porrotx kapitaina noiz, katxi poneta! Aizue, Joseri nahituko diogu. Hori da, denon artean, bai? Bai. Bat, bi, eta hiru. Jose! Jose, chorizo plaplona! ¡Eres la suela, no! Estas patas ditu de no chapa.
Bekatxi porreta, benetazko espata dira. Ea ba, Jose, eskuan ezpata. Gugaren bata! Buruan zapia. Osasuna eta irria! Aizu eta zuen zurezko hankako pipia? Bai, Ela bestia, pipia dut. Bai, begira zuen. Baina, pipita, ze popo. Ikasten ari zarete, lehorreko pirata bihurriak. Ea ba, Pirritx, eskuan ezpata. Gugaren bata! Buruan zapia. Osasuna eta irria! Abordatzera! Beatak! Goze! Itxasoko pirata gogorra garagu, eraso dugu Bilbo bai eta buru. Itxaso guztietan kaioak testigu, beldurgarriak gara ez dugu sosegu. Karibeko zikloiak kontziarinetan, zeharkatu ditugu beti lapurretan. Pirata izan naiz beti buruan painelu, begi bat apaturik sable zulagaiu. Begi bat apatuta, negarra estaltzeko, egurrezko zangoa suntxitu delako. Ontzi ederra nuen, maztagorak eta belakaizez beterik bure zurbandera. Izugarria nintzen, orain barregarri, egurrezko zangoa, pipien janari. Kontuak egin eta aigero negarra, egurrezko zangoa, ai pipiak jana. Egurrezko zangoa, ai pipiak jana. Itxasoko pirata gogorra garagu, eraso dugu maule bai eta burugu. Itxaso guztietan kaioak testigu, beldurgarriak gara ez dugu sosegu. Ez dugu sosegu. ¡Opa, José! Eta bordatu ondoren. Dutxa beroa. Dutxa? Guazen apararekin jolastera, José! Guazen dutxara! Jo, erretreta piratok! Atzera egiteko dira! Bai, medikuok ere atsegin dugu jolastea. Horixe ba, umorea oso botika ona da, ta? Bai, amatxo? Berri honak dakartzat gainera. Abaize! Begira, piratatxo, botila honetako mezua. Kortxoli de Montri! Mezu bat! Bai, botot! Pirato botilla da! Oh, iraki! Zaino! Iraki! Zaini! Bat! Bi! Eta
Urte berri on denoi. Pasata dago! Irakurri! Vuelta. Mira, Vuelta. Iritsi da. Behar duzun. Ezur muina! Transplantea iritsi zaizu marimotak! Amatxo, polito! Amatxo, hau bai olentzeroa, amatxo! Bai. Aizuna gore, eta noiz egingo diozue transplantea. Balen bailen egitea komeni da. Bai. Ara, ni prest nauzuna gore! Nahi duzunean! Bai hausarta marimotot! Zurekin joango gara! Guazen! Ez, zuek zaudete amatxorekin. Laster izango duzuen marimototxen berri. Amatxo! Ni bakarrik! Oi! Oso urdurik dago! Baita nire. Bani oso urdurik dago, Zer egin genezake urduritasunak baretzeko? Badakit, zer, dantza bat egingo nuke! Bai. Ane piratekin eta ospitaleko lagunekin! Ane pirata, eta non dago ane pirata? Deitu egingo diogu, bai? Bai. Bat, bi eta hiru! Ane! Ane pirata, porru patatata! Ane! Kaixo, Ane! Dantza egingo dugu, denok batera! Bai. Baina, aurrekoari bizkarretik heldu. Ongi! Gaixotu naiz da jatak, da txista. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Gaixotu naiz da jatak, da txista. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Gaixotu naiz da jatak, da txista. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Gaixotu naiz da jatak, da txista. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Gaixotu naiz da jatak, da txista. Gaixotu naiz da sendatuko naiz jatak, da txista sendatu naiz. Pico crojeta! Aiele, porrot! Denki! Lagunak! Hobeto sentitzen naiz, eta zuen? Bani, sekulako katxondikleta sartu zen gorputean, Abesti hau oso aproposa da, bihotza sendatzeko. Ez aztu lehen esandakoa, umorea ere oso botika ona da. Bai. Presa de marimotot? Ui, ora indikez, itxoin pixkat. Zer duzu ba orain? Zer ote du? Hemen zaude! Begira, hau nere txirula da, amak egina da. Bai, baina berak margotu du, Tori, atera iezaizkio zue, doinu alaiak, zuen jakingo duzue eta, Tori. Beno, hobe duzu piritzi ematea. Berak solfeo ikasi dutanik, golfeo. Tori pirritz, eta orain bai, presnago amatxo. Amestera noa, elurretan jolasten ari naizela,
Ze polita, elurretan ospitalean. Agur porrotx. Agur marimo, maite zaitu pia, lechuga toloteta nozilla. Ai, marimoto txondo joan eta hobeto bueltatu. Bai. Bano, agur amatxo. Agur bihotza. Gero arte lagunok. Orain bai, gero arte. Gero arte, lechuga eta tomate. Prezaude orain? Orain bai nagore. Guazen ba. Agur, guazen. Bekatzi poreta, Ara, Piris. joan da trasplante egitera. Bai, ikusten duzu ze lagun piloa gauden hemen bilduta, ez da? Bai, mordosa. Eta laguna gara denok, baiez? Bai. Bala ere, oso bakarri sentitzen nahi marimototxi gabe, Baita ni ere, amatxo. Aizue, bikote, beno bagu bitartean, beragan pentsatuko dugu. Eta gure maitasuna eta indarra helaraziko dizkiogu. Baitasuna, bai, Piris, baina ni maskaldu gabe nago, eta indarra nola helaraziko joni indarra. Agian babarru batzu jandago txokotxo, bekatzi porreta! Barratz! Arako beste puzkar bat bota eta guztioi sudur trasplantea egin beharko dute. Bekatzi porreta, beti nidiateatzen zaizkin puzkarrak, Bai motel! Porrotx, indarra elkartasunean dago eta ez zure puzkarretan ene bada. Ai, apatxo. Beno, pirritxzuk jaso txirula gora. Gora eta gora beti. Honela bai, eta gu guztiok bitartean, elkarri eskuak emango dizkiogu honela, eman eskuak elkarri. Eman eskuak ondokoari, eta altxa besoak gora. Eta zertarako, apatxo! Ba marimoto gure indarra helarazteko. Bekatzi porreta, eskuegola! Eta itxi begiak. Marimotos! Zurekin gaude, marimotos! Isilune honetan gure lagun maite gure bihotzak elkartuz zurekin gaude begiak itxiko ditugu eskuak elkartuz indarra eta dizdira zugana joan daitezen orain jo txistu Lagunok! Dena ondo atera da. Baina gauza, harrigarri bat gertatu zaigu. Zer gertatu zaizu ba? Ba, trasplantea egiten ari ginen bitartean, txirula soinutxo bat entzun dugu. Marimoto txeke mandigunetik atera da! Gure indarra izan da, lagunok! Gure indarrak mesen egin dio marimototxi! Eskerrak inemana, eta zer moduzako marimototx. Ba, orain atxeden hartzen ari da. Baina laster elkartuko zara alabarekin. Eta gu noiz. Eta gu noiz, eta gu... Pirritx, porrotx, zuek egun gutxi barru etorri beharko duzue. Ze indartu arte, gela berezi batean egon behar du. Gela berezi batean? Astronautak espaziontzian bezala! Porrotx! Ongi babestuta egongo da bai, baino espaziontzirik gabe. Eta pijama jantzita. Orduan nagoregu, gu joan egingo gara eta 3 astaren bueltan itzuliko gara. Zuek hemen itxaron txintxo, Bai, eta komunak non daude, porrotx? Txixa egin nahi baduzue, komunak horratzek aldean daude, bai! Izan ongi, marimondongi! Izan ondo, marimondongo! Aio, pelaio!
Aio, azen aio, aio amatxo polilla! Bikote. Maite zaitugu! Bai, eskerrik asko. Guztian Noski ba, irne. Egun batzuk igaro dira. Pirritx eta Porrotx ospitalean dira berriro ere. Marimoto txikusteko irrikan. Jose, xalabarto zure gelara, mesedez. Jose... Ene, lokartu egin naiz. Aurrera! Amatxo, hemen gaude berriro ere! Txarete eta... Ene. Amatxo, amatxo. Katzi porrela, amatxo! Baina. Aizu, amatxo, haze bufanda luzea egin duzu egunotan, Amatxo, sokatira! Ja pare! Aupa, amatxo! Haze indarra. Gauza bat kontatuko dizut, amatxo. Pirritzen eta bilok egunotan, amets gozoak egin ditugu zurekin eta Marimototxekin. Non da Marimototx? Osatuan da, indar berritu alda. Bai, zeo zer indartu zaigu. Jolas gelatik buelta. Hala! Berriro irabazi da zueti muntre. Aupa, Marimo, txapeldu! Txapeluna, Txapeluna, oe, Txapeluna, babarruna, oe. Marimo! Erabat indartuta zatoz. Bai, hobeto sentitzen nahi. Nagore, nor izan da Marimototxen ezur muñemalea? Ba ez dakigu. Mundu oso jende asko dago beste laguntzeko prest. Isil-isilik eta trukean ezer eskatu gabe. Bai, horri elkartasuna deitzen zaio. Izan ere nik eman nahi nion ere ezur muñetik, baina ez zion balio. Eta nondik datorren ere ezin aldugu jakin. Bai, hori bai. Nere mailea Afrikarra da. Afrikarra? Ba, Afrikatik etorri zitzaigun opari ederra. Haze ez usteko polita? Ez ustekoa. Gaixotasuna bera bezala izue. Hasieran Marimototx gaixotu zenean, guk zerbait gaizki egin genuelakoan geunden. Baina hori ez tala. Marimototxen minbizia ez da inoren errua. Munduko edozein lekutan edonori gerta dakioke. Pobrea naiz aberatsa izan. Larrua zalargi naiz ilunekoa. Eskerrak emaileak badiren. Bai, baina handia egiten naizenean emaia izango naiz, eta behar izan ezkero, nire bibotea ere emango nioke norbaiti. Aizu nahi alduzu nire bibotea? Ez, eskerrik asko. Eta zuek nahi alduzu nire bibotea? Aizue! Konta bieza egun Afrikari! Amara tuena, babazia, babazaba! Txena, zirrizarra! Kortxoli de Montri. Niretzako, baina nik ez dakit nola egiten dan. Dindango, golo, golo, dindango, dindango. Dindango, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shaliwari, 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 umpa, umpa, umpa. Dindango, golo, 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 dindango, dindango. Dindango, golo, golo, dindango, dindango. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Ela, horrela xela, horrela xela, ela yo. Shaliwari, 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 shaliwari.
banoa. Oie. Zoia porrot! Amatxo! Bai, erabat nekatuta nago. Eixo, piratok! Joxe, honela dutxatuta eta erropa garbiarekin beste bat dirudizu. Bai oizu, zapi berria soinean ipinita eta zeu zaingo xoa duzu. Jose, krabelin usaina duzu, Utikan! Larrua zela bigun eginda geratu zeidan, ogilla zupestan bezala! Egia esan, Jose! Pirata mildurgarria baino! Sirenatxo liraina dirudizu! Zirenatxoanik? Zirenatxoa zu, bai. Gainera ez naiz nire itxura zaitzegitea etorri. Ez? Eta zertara etorri zara ba, pirata beldurgarria! Sorpresa bat inatiretzan, Marimotot! Bai. Aurrera! Zardidatxo kuadrila! Kaixo, Marimotot! Kaixo nagore! Begira, parkeko laguntzak etorri zaizkizu bisitan. Eta opari bat ekarri dizute. Bai. Benetan! Esan dute, hemen dauden laguntxo guztien partez. Bai, eskerrik asko! Tatan! Kortxoli de Montri! Parkeko lore magikoa! Zeu bai zarela magikoa. Eta ez hori bakarik, Marimotot. Begira, marrazkiak ekarri dizkizute! Kortxoli de Montri! Lagunok, eutxi marrazkiei! Nagore kutxa! Erakutsi marrazkia denei, erakutsi. Oiek bai koloretsua. Nirea bezain polita, bai. Txalo Lagunok, hau, nire txorraren kutxa da. Eta bertan gordetzen ditut nire gauza preziatuena. Zuen lorea, hemen sartuko dut. Bai. Hemen, eta zuen marrazkiak ere bai hemen sartu. Hemen, barruaino. Eskerrik asko. Ala, ze letxuga polita. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Iapale, eskerrik asko denoi. Eta zuri andereño, zuri ere bai. Horratzeko ere bai. Zuri ere bai, zuri. Porro, zuri ere bai, eskerrik asko. Mila esker zuri, bizipozaren sekretua gu guztioi erakusteagatik. Eskerrak eman eta jasotzea, ze gauza polita dene. Bai, amatxo, bai. Pupua etorri zaidanean, nirekin bat izan zaretelako. Zuen marrazkita esamesak, vitamina goxoak direlako. Eskolako lanetan txukun, laguntzen didazuelako. Pirata zapia buruan ezpata eskuan, altxorra zain daukagulako. Gauta egun beti ondoan lagun, hor zaituzte dalako. Zenide lagun irakasle mediku, mila eskerrik asko. Eskutik helduta aupagoa zen, dira kasalto. Malkoak irri bigurtuko ditugu, mila eskerrik asko. Bisitan atea zabalduta, bihotza zabaltzen diguzulako. Bizipozak duen sekretua, guztiokin banatzen duzulako. Gauza txikiak handiak direla, erakusten diguzulako. Eta ausarten kapitaina bilakatuta, asko maite gaituzulako. Altxorrik handiena zurekin, aur
salto. Malkoak irri bihurtuko ditugu, mila pila eskerrik asko. Eskutik helduta aupagoa zen, gira biraka salto. Malkoak irri bihurtuko ditugu, mila pila eskerrik asko. Mila pila eskerrik asko. Marimo, ekarri Lorentxoak. Bai, amatxok zainduko ditu. Bai, oso ona da lorezantzak. Bai. Unetan jarriko ditugu pirri. Marimotos! Ze, Guk ere sorpresa bat ekarri dizugu, benetan! Orain txebetan bilanoa! Pirrit, zer ekarriko du porrotze? Ba, ezin dizut esan. Zer gaitik? Sekretua delako. Beno, ba, kontatu pixka-pixkat. Ez. Baiet, Ezetz! pixka-pixkat. Sekretua dela. Horregatik. Apurtxo bat. Bai. Ara, behin esan zen egun elurretan jolastea asko atsegin zenuela. Bai. Bazera ekarriko dizugu, Ez dago inor. Elur panpina! Iopi! Pirrit, Zer? benetazkoa? Bai! Iopili, Baina, benetazko elurrarekin egina. Bai! Iopili! Amatxo, me caches por esta, déjame Baina... Amatxo, gente. Azenarioa! Txale de Montri. Elur panpinaren sudurra! Sudurra, bai! Begira, Pirrit. Bizagar. Elur panpinaren begia! Begiak, bai! Begira, bufanda. Elur panpinaren Bufanda, bai! Eta hemen, ura. Busti-bustia, bai! Akabo elur panpina! Bai! Porrot, zer arraio tximiste egin duzu oraingoan? Ba, begira, elur papilaren bila joan naiz, ezta? Eta honek hartzeko hartzerakoan ikutsu dut eta... Ai! Otxotza zegoen, eta pentsatu dut. Katxiporreta, gaixotu egingo da, eta gero... Atxi! Eta orduan, goxo egon zedin, elur papila... Bero gailuaren ondoan ipini dut eta begira. Ederra txapuzo! Bai, hau da txapuza eta txapuzoia mazo. Begira ze piscina! Ene, begira, lasai. Askotan, asmoa oparia bera, baina politagoa izaten da. Bai, baina begira mazo. Txorari da negarren! Orioko balearen horroak baino zenago entzuten ditu baten negarren. Jose, eskerrak etorri zaren. Begira, Jose. Ana! Duelen zaigu elur panpina! Lasai, Pirrit, nik... Baina, porrot! Begira, Piri, gatza botako jogu, oinak sartuta talasoterapia egingo dugu. Ederra jakusia! Ikusi! Aizu, zertan ari dira? Aizu, Marimotos! Pio! Aizu, Marimotos! Konta eguzu sekretoa, Marimotos! Ezin da. Zeba. Sekretua dalako? Ara bestia! Zuek hemen itxoin. Amar arte zenbatu. Poliki, eta begiak itxita. Amar arte zenbatu begiak itxita? Hori oso zaila da, Lasai, guztiok lakunduko dizuguta? Zue badakizue, amar arte zenbatzen begiak itxita? Jakingo ez dute ba! Guazen guztion artean begiak itxita! Bai. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, eta 10!
Eta bai, eta... Amar, bukatu dugu, Piri! Segertatu da! Kortxali de Montri oraindik ezerrez. Ui, zuek laguntza behar dugu. Bai. Jose! Aizea behar dinagu. Beno, aizea baino gehiago urakana. Lasai, Jose! Utzi, urakana nire kontura! Nerone sortuko dut, nerone bakarrik! Abai? Maldita iru! Porrotz! Gertatzen da. Putzegin bai, baina haotik, Bero, orduan bai, orduan zuen laguntza behar dute. Bai. Prest altzaudete, haotik putze egiteko! Bai! Bat, bi eta iru! Eta elur papina eraldo, ja, txalo bero bazuelta berriro ere. Laguna, ospitaleko eskolan egin dugu denon artian. Batzuek Josi egin dugu. Bai, besteok margotu. Horixe ba. Ustea falta genuen etxen ez la makala. Eta gaur baino eguna proposagori. Aizue! Begira zein itxura edera duen, Ebarista Amonaren estatuaren alboan. Bai, Pilis, baina Ebarista Amona ostu egingo zaigu elur papinaren ondoan, Ez. Marimototxi egin diodan bufanda jarriko diogu. Oso ongi pentsatuta, macho. Bai. Zun bufanda ipini eta ni guardasola emango diot. Horrela ez da elurrarekin bustiko. Mekatzi porreta, baina norena da guardasola. Nire guardasola. Desobedientea. Zarratan zorratua ni bezala. Euskal Herriko moda berria, ala! Porrotz! Zin. Nik kanpanduko dizut guardasola. Mekatzi porreta piraton katalejoa. Utzinazu begiratzen, Marimo. Tori, benetazkoa da. Bai. Kaixo patata tortilla! Kaixo perretxiko tomate! Kaixo chorizo plamplona! Porrotz, kutsi, Piris! Mekatzi porreta, Piris, Marimatraka! Sekulako susto eman didazu, Bai, hemendik begiratuta, barrazo baten ahoa duzula dirudi. Porrotz, Zin, zure guardasola konponduko dugu. eta nola? Katalejoarekin. Guardasola katalejoarekin konpondu. Bai, zerreza da begira. Galtza betelan duzu ba? Begira, Piriz, hemen sartuko dugu. Nik hemendik begiratuko du. Badoa, Porrotz, begira, badoa. Bator, ikusten nahi naiz, bator, bai! Aizu, begian eman didazu, Barkatu. Begira, ikusten alduzue punta. Ikusten alduzue punta. Hemen dago. Bai, hemen punta bat eta hemen bigarrena, bai? Bai. Ongi, orain zuen laguntza behar du. Zer behar duzu? Itz magikoak asmatu behar ditu. Itz magikoak. Denon artean lagunok, errepikalitzagun. La, agur guardasola. La, agur guardasola. Ia, kaixo atorkia. Ia, kaixo atergia. Ongi, eta orain, hautz magikoa. Eskuagola! Guara! Begira zein simpatikoa diren gure lagunak. Bai, zeia torra! Eskuagola! Guara! Patriketan sartu! Poltsikoetan! Hauts magikoak hartu! Poltsikorik ez duena besapetatik! Patriketan ez duena besapetatik! Edota zilborretik! Txirri! Bestela ipurditik! Eskuagola! Astindu kabila! Astindu! Sentitzen aldituzue hauts magikoak? Bai. Sentitzen dituzue! Bai. Balbita iru zenbatutakoan, hautsak katalejora botako ditugu. Prest altzaudete? Bai! Deno batera! Bat!
Aizue, belarrian eman didazu, haze punteria. Belarritik aterako zaizu aterkia? Nagore, aterkia. Ez, loza izatozte. Beno. Aterkia, hemen dikan aterako da. Zer diozu? Aterako du! Poliki, pirrit. Bai! Ze uste duzu, krokodilo bat aterako dala. Parratz, misterioak kendu diazuta. Badator, irriste egiten dite. Irriste egiten dizu. Begira! Bai! Zampatuta! Beste txalo bero bazuetza laguno! Ezkerra zuen. Hori utzi, eta hartzazu honelako bat. Gehiago bedituko dizuten. Baina, macho. Egin dezagun guardasol desobedientearen Nik barut guardasol bat, extravagantea, lainotzen duenean desobedientea. Nik barut guardasol bat, extravagantea, lainotzen duenean desobedientea. Guardasola naiz, baina zeuritakoa, maite dute guztia, ez zeuri guztia. Guardasola naiz, baina zeuritakoa, maite dute guztia, ez zeuri guztia. Etxean utzi eta banoa kanpora, euria hasi ezkero bustitzera noa. Etxean utzi eta banoa kanpora, euria hasi ezkero bustitzera noa. Guardasola naiz, baina zeuritakorik, maite dute guztia, ez zeuri guztirik. Guardasola naiz, baina zeuritakorik, maite dute guztia, ez zeuri guztirik. Guardasola naiz, baina zeuritakorik, maite dute guztia, ez zeuri guztirik. Guardasola naiz, baina zeuritakorik, maite dute guztia, ez zeuri guztirik. Jose, xalabardo zure gelara, mesedez. Jose... Arraio tximista, dutxa gehiagorik ez, baina. Ez, hartzazu ene. Tori, Jose, guardasola hartu, dutxan sartu eta horrela, etzara guztiko. Korri, Jose, Jose! Nik asko atsegin dut badutxatzea, oso kilikagarria da. Marimoto txek ez du gehiegi atsegin pirritx. Ez, Ez? Baina ben dutxan sartu eta ateratzea kostatzen zaio ederki. Aizue, neri beste bustitzea gustatzen zain. Zuhiltzailearena egitea! Bani haunditan zuhiltzaia izango naiz, Benetan! Bai! Sorpresa bat duzuentzako, itxoin pixka! Aizu, Pirit, jolastuko algara zuhiltzaietan! Bai! Nik kamioia gilatuko dut! Zu txoferra izango zara, eta ni tutumba malgu hartu eta zuek dena mustiko zaituzte perretxiko alakoa! Nino! Ara, bai jantzi politiak! Aizue, bai jantziak baditugu, ilusioa ere, egin dezagun ba, zuhiltzaiarena! Kaskoa jantzi buruan, botan diak oinetan, jakata prakalodiak soinean zangoetan, eskularruak ez tutututu malgutik heldu, zuhiltzaile bombero izan nahi dututik heldu. Bozgorailutik entzun da, larrialdia bisua, taupoka daukat bihotza, nonbait piztu da sua, baratik irristan jaitsi igo azkar kamioira, sirenaren hotsa zuganagoaz. Nino, sirena, Nino dispiratxu ozena. Noni, kendu paretik, kamioia trestu pasatzerik. Zala partaka iritsi gara, Berretxik
dizu, leizezu lotiko sorik, aterako zaitugu, lasaitu zaitez bagoaz, sokaz rapel eginez. Eskerrik asko lagundu, Mercedes, aie, Mercedes! Kartutxoa zuaitzetik, erreskatatu dugu, erleak kale erditik, etxeratu ditugu, uholdeak direla eta bakarturik bazaude, txalupa zarraun egin hemen gaude. Nino, Nino, Nino sirena, Nino inspiratzu ozena. Noni, noni, kendu parretik, kamioiak ez du pasatzerik. Zalapartaka iritsi gara, Kotxeak punta bazoaz, brun ziztu bizian, errepidetik atera zara bihurgunean, lata ireki gailuarekin libratu zaitugu, sardinaren antzera txoriburu, ai txoriburu! Ez gora ez bera zaude, igo gailuan preso, 5 minututan askatuko zaitugu akaso, amamoi ukari da 7. pisutik, eskaileraz jaitsi dugu keartetik. Asko jantzi lagunok eta utzi tutuari! Makati poneta, haze dutxa! Burua ontzotza dauka, harina koina, bihotza bero-beroa, laguntzeko gogoa, alditan zer izango naizen jakin nahi baduzu, suhiltzaile bombero, suhiltzaile bombero, suhiltzaile bombero izan nahi du. Nahiko. Ene. Baina, porrotx! Ene. Aizue. Haze dutxa, macho. Haze kuxiradea. Ai, ene! Oi, Jose. Etxuten ni berriro dutxateri nahi. Ez, eh? Ez? Zer Ez nahazuten du ba? soinua ea joko nuen eskatu didate. Orduan, andamos kortzen nahi, piperreta txuratzen nahi, horregatik lotatzen nahi, nola demontre biziko nahi kipitxu. Ene, kortxoia montri, Jose. Horrela jarraitu eskero, ez zara inoiz sendatuko. Gaztetako kantua ditu nauen eska, orain ez nau aldatzen hasiko. Inoiz ez da berandu? Zuk entzun, ikusi eta ikasi, Jose. Entzun baino zen. Jose, ospitaleko gure lagunekin ikasiko duzu. Aurrera lagunok! Iepa, Josepa, Jose, eder galanta, baizu ere, torimuxu bat, baizu diere, aio Josepa, aio Jose, aio Josepa. aio Jose. txintxiririn, txintxiririn, txiririn.
nondik jora juntatzen, Oskariotan sartu nizena, orain aste naiz kantatzen. Espuse, ororen partez, gure gora intzi, egun duzuen amodioa, bizi ziren ez utzi, nahi gabetan parte harretan, plazerak ez berantetxi, ilusi zate ederrenian, nahi dugu zinen bizi. Herri bat osaturik, euskaraz nahi dugu bizi, aupa, aupa! Behin betiko, sinpere zaintinko, ez dugu etxiko. Behin betiko, sinpere zaintinko, euskaraz dakito, etxean eta kalean, berdin jolastean, eskolan lanean, borrokan eta batean, dakit elekeran biliz, ez dakit lehinek ikasiz, herri bat osaturik euskaraz nahi dugu bizi. Asi etxetik eta kalera, asi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz euskal herria. Asi etxetik eta kalera, asi kaletik eta etxera, martxan jarri da lege berria, euskaraz euskal herria. Orain bai, Jose! Orain, Jose! Hospitaleko gure lagunekin kantatzen ikasi ondoren hospitala alaituko digu gelat gela. Aixerela, gela, jende guztia alaixera. Jose! Ardoa edan daitzalan sekula sentatuko! Abeste egin dugu eta. Iepe Jose, iepe Jose, Aizue, jarrai dezala festak hemen ere! Oizi. Maketu menantzatuko dugu eta! Maketu Marima, azizu! Aurrera! Maketume tume papa, maketume tume pa, maketume tume papa, maketume tume pa. Dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea, dudue dubea. Ieme, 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 ia. Ieme, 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 ia. Maketume tume papa, maketume tume
Ez altzaizu iruditzen, erretiratzeko garaia ere badela. Amatxo, oraindik Marimototx, amatxok arrazoi du. Nagore, azkena! Beno, ba. Ez maite zaitut esan aurretik! Oize, no, maite zaituztegu, ilardina joan de vuelta, oi, zortzialdi. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupaka ailetzera doa. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintzika hastean. Bitxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira, hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite, maite zaitut, ilagiraino eta huerta maite zaitut. Begietako distira, irribarrea ahoan, ezin ditut izkutatu zu ikusitakoan. Hanka eta eskuetan, gorputzean dardara, nire bihotza taupaka, ailertzera doa. Elkarrekin hortzadarra, margotu dugunean, ispiluan nire izena, idatzi duzunean. Irratia piztu eta doinu hau entzutean, begietara begira, hause nahi dizut esan. Maite zaitut, maite, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite, maite zaitut, ilargiraino eta huerta maite zaitut. Maite zaitut, maite, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, maite, maite zaitut, ilargiraino eta huerta maite zaitut. Ilargiraino eta huerta maite zaitut. Oso gilaguno! Gogoan izan lagunok! Eskuan ezpata! Gugan ezpata! Buruan zapia! Osasuna eta irria! Dedo bera perretxiko erantzera! Eta salto de nuevo tira!
barrubizko musu goxo bat denotzat. Bat, bi, eta hiru, Maialen. Eta txokolatezko beste bat. Bat, bi, eta hiru. Izan dadila, txoko marrubizkoa! Bat, bi, eta hiru. Apa, zuega lagunok! Beti arte! Agur! Kotxe! Olitza. Guazen musuak banatzen, Guazen! Musutxo bat daukat, musutxo goxo bat zuretzat, musutxo bat daukat. Zer duzu niretzat? Musutxo bat daukat, musutxo goxo bat zuretzat, musutxo bat daukat. Zer duzu niretzat? Musutxo bat daukat, musutxo goxo bat zuretzat, musutxo bat daukat. Zer duzu niretzat? Musutxo. Zer duzu niretzat?